arratzaldeon entzule hartu. Arnasa eta lekuak, gaurkoan hiru bertzolarion, egon ezin sekretuak, dira salbetik salto egiten, dabiltzanen parekuak, gehituz guiruron emozioak, ta bostauen talentuak, ia zemaitza emoten duen, gaurko esperimentuak. Mila esker, Miren, eta mila esker gaurko bertso zientzia jaialdi berezi honetara bildu zaretenak. Jakinduriek mundue erreko dau. Eia zenik ez dakit jakinduriak mundua erreko duen, baina gu kontent gaur hemen gaudenok kiskaltzen ez bagara edo erretzen ez bagara, gaitzerdi. Hori dela eta antolatzaileek ohar batzuk emateko eskatu diedate. Ezer larririk gertatuko balitz, larrialdi irteerak hemen txaituzue. Nere ezker eskubitara eta han fondoan ezkerrea eta eskubitara ere. Sua piztuko balitz, hor hormetan zintzilikatuak, bat eskubitara, beste ezkerretara, badituzue gorriz pintaturiko tramankulu batzuk. Hoiek sua itzaltzeko dira. Eta kea zabalduko balitz eta itxolarririk somatuko bazenute, saiatu zaitezkete, bezaulki azpian edo bezaulkien gainean oksigeno hartzeko trasteen bila, baino alper-alperrik ez baitaude. Orduan, horrelakorik gertatuko balitz, mesedez modu ordenatuan atera zaitezkete ez korrikak, baizik eta pauso arinean lehen aipatutako ezkerreko, eskubiko, aurreko edo aurreko larrialdi irteeretatik. Eta hau esan ondoren, esan dezagun gaurko jaialdia benetan ezohikoa dela. Ezohikoa delako kultura zientifikoaren zabalkundeari begiratutako jaialdi bat antolatzea. Oso ezohikoa delako zientzialari batzuk labur, argi eta modu divertigarrian entzutea. Eta are ezohikoagoa delako bertsolariek beraiek esandako ulertzea eta horren inguruan kantatzea. Hori guztia gaur gertatuko da. Horregatik dauzkogu hemen bi talde, zientzialarien taldea eta bertsolarien taldea. Bi talde, baina ez aurkariak, kasu honetan. Bost zientzialari, bost Jaun Andreok. Lehenengoa, hemen nere atzean, Jon Matxin Matxain Iruindarra. Bera, kimika kantikoan, alegia kanten kimikan aditua. Eta argia uina dela defendatzen duen surflari profesionala. Txalo bat bera entzako. Bere aldamenean Itzi Argarate eta Naiara Barrado. Antzerkilariak eta artistak. Beti ilargian egotetik eta satelite xamarrak izatetik aspertuta gaur hemen zientzialari gisa mozorrotuta etorri zaizkigunak. Eta minutuak ez ditu 60 segundu artikulua argitaratu zutenetik, beti leku guztietara beherandu iristen direnak. Txalo bero bat ere intzako. Han izkinean Gorka Azkune, azpeitiarra, besteak beste aurten Durangon izan den ikergazte lehiaketan, hau irakurri behar aukat, lehen kongresuan, ezagutzan oinarritutako giza jardueren eredu dinamiko eta personalizatuak ikasten lan aurkeztu eta ingeniaritza eta arkitektura arloko ikergazte honenaren saria irabazi eta entzuntzatu dutu gau hartan lasai arraio egin zuen lo ezer gertatu ez baliz bezala. Txaloa, berantzako. Eta azkenik Itzi Arlaka. Last but not lost. Txuen, barkatu. The last in the list. The list in the lost. Txon, bueno, euskeraz esangoet. Lasto zu, laster zu. Bera hizkuntzalaria eta Euskal Ikasketak Saileko katedraduna eta laizter ikusiko duzuen bezala berriako
Patxi Uarte Zaldieroaren fan klubeko lehendakaria. Eta zorionez gaur, Five Hitches Reloaded and ERP Stadium Personal Number Agreement Processing itzaldia eskainiko ez diguna. Txalo bat berantzako ere. Nire ezkerretara, geografikoki, baina ez derrigor politikoki, eta zuen eskuinetara beti politikoki, bertsolariak Miren, Andoni eta Amets. Edo beste era batera esan da, Amuritza, Egaina eta Arzaioz. Beraiei buruz luze jardun genezake, baina ez dut hitz gehiagorik esango, bestela autoestima gehiegi igotzen zaielako. Bueno, eta saio honen antolatzaileen partetik, esan nahi nizueke, gaurko saio honekin lortu nahi den helburua, esango nuke helburu orok... bai? Barkatu, zer? Txun, barkatu, eh? Bai. Zer? Xabier? Ze? Arazo teknikoak? Bai, filosofikoak ez, gau? Zer, segundo batzu? Bale, joder. Honek Euskal Telebista ematen du. Bueno, tia. Bueno, bueno, esan diate, nun baita arazo tekniko batzuk diela, badiru di estela atentatu jihadista esoteriko bat, beraz, lasai on zaitezketez, larrialdi irteerak erabili. Eta, bueno, hemen, bueno, orain txuleta gabe, improvisatzen nahi naiz. Euskal Herriko Unibertsitateko, ara, eskerrak etorri dan, ze hau memoriztatu geneukan, Euskal Herriko Unibertsitateko, ba, zientzia divulgaziorako katedraren helburua litzateke, bari, ba, pixa, zientzia divulgatzea, zabaltzea, eta besteak beste, zientziarekin une entretenitu bat igarotzea, ez? Esatea, ez da prestigiatzea, eta ez da horrelako, ez da entretenitzea. Une atsegin bat pasatzea, pues, pelikula bat ikusiz pasatzen den bezala, edo liburu bat irakurriz pasatzen den bezala, edo poteatzerakoan pasatzen den bezala. Hori dela eta, pentsatu zuten, ba, zientziaren divulgazioaren inguruan, ba, itzaldi batzuk emateaz gain, ba, bertsolari batzuk, eta ni neu ekartzea. Egia esan, ba, bueno, hemen gaude eta saiatuko gara, ia delako, ba, helburua hori izan da, pues, asko zobea litzatekelako, edo, Belen Esteban, edo, Gonkiseko batzuk ekarri, edo, Atletikeko jokalariak, edo, baino, bueno, pues gu gaude eta saiatuko gara, ahalik eta ongien egiten. Eta hasteko gure lehen hizlaria aurkeztuko dizuet. Jon Matxin Matxain, aurrera! Kaixo, Kike. Bueno, Jon Matxin, aurkeztuko zaitut orain pitien bat serioxeago, Kimika Fakultateko ikerlaria zara, bai. Donostia International Physics Centerrekoa, batzuk Physics Center entzute dute eta pentsatu dute gimnasioa dela, ez da hori, hori baino gauza serioagoa da. Kimika kuantikoan aditua, divulgazio lanetan ere aritzen zara eta baduzu blog bat. Bai. Nola erakutsi edo nola ikasi kimika kuantikoa izutu gabe? Nola? Ba, bueno, izen buruak esatu duen moduan, ba, izutu gabe, Kike. Baina hasieran pentsatzen nuen irakurleengan, beraiek ez zirela izutu behar, baina kontuatu naiz denborakin ez dena izutu behar, ni naizela. Izan beharko litzateke nola irakatsi kimika kuantikoa izutu gabe. Bueno. Bueno, baina horretan ja, hortan aurrera pausoak eman ditugu. Hortan jarraitzen dugu. Eta lortu liteke zientziarekin eta ondo pasatzea? Entretenitzea? Nik espero dut baietz, ez? Horretarako gaude gaur. Ipitzatetxean egiten dut umekin, lagunekin batzutan, gutxitan, eta gaur, ba, espero dezagun hori lortzea, ez, horretan gaude. Oartu zareten ez, Jon Matxinek, oraindik ez zarete oartu, baina publizia subliminala egiten ere oso ondo daki. Zen bere itzaldiaren izenburua argia, zer ote da, eta horregatik joan da argia, publizia dira zen, bera prestatu digo dena, eta, bueno, esango du, argia zer ote da, izenburua ez da bat ere argia, orduan, bueno, ba zure esku, argia zer ote den, azaltzea. Aurrera, Jon Matxin. Bale, mila eskertike. Mila eskertike hitza emateagatik, eta, bueno, gaur, hemen daukazue gaurko nire galdera, ez? Argia zer ote da. Eta izan ere, galdera hau normalean, edo nork ez du egiten dutxan, ez? Esan edut, oso jende gutxik galdetu dira bere buruari galdera hau, baina ez da galdera oso originala. Izan ere, Erroma garaian ere bazegoen jendea honetaz aritzen zena.
Adibidez, hemen ekarri dizuet, Lucrezio pentsalari eta poetaren liburua, poema, Derrerum Natura, bera aritu egin zen poema hontan gauzen izaeraz, eta hoien artean ere bai argiaren izaeraz. Miren Amurizak seguraski ez du jakingo Lucreziok esandakoak argiaren inguruan, baina ziur naiz beraitak bai, izan ere berak itzuli zuen poema hau euskerara. Baina guk argiaren inguruan gaur egun dakigun ulertzeko ez dugu horrelako salto handia egin behar atzera denboran. Nahikoa daukagu 17. mendera egiten balen mugu salto. Eta garai hartan ikusten duguna hurrengoa da. Alde batetik daukegu Isaac Newton eta beste aldetik daukegu Christian Huygens, bakoitzak ikuspegi desberdin batekin. Newtonentzat argia partikula bat zen eta Huygensentzat argia uina zen. Pentsa dezakezu honek ez daukala garrantzi handirik, baina ikusi dezagun uinen eta partikulen artean dauden desberdintasun txiki batzuk. Eta horretarako ekarri dut hemen, poltsatxo honetan, lagungarri izango dudan tresnatxo bat. Guk Nafarroan partikula estandarra ditzen duguna, da, esku pilotako, harriko eskor bat. Bale, hau da, guretzat, Nafarroan partikula bezala, o partikula eredu bezala daukaguna. Bale, eta ikusten duzuen ez, pilota ikusten duzuen nun dagoen, ez da nire eskuan dago. Egiten balen bautola agora, bota eta hartu, ikusi duzue denbora guztian, ez? Une oro nun dagoen ere ikusi duzue. Hortaz, partikulen ezaugarri bat, da, denbora jakin batean posizio zehatz bat okupatzen dutela. Eta guk jakin dezakegu ze posizioa den hori. Bale, ja, partikula gordeko dugu, eta haren guazen uinen adibide bat azaltzera. Eta hor dako adibidez ahotsa, soinua. Bale, orain nire ahotik ateratzen den soinua zuen belarri guztietara heltzen ari da. Orduan, ze gertatzen ari da, uina aldi berean leku desberdinetan egon daiteke. Hortaz, partikula, posizio finko bat dauka, partikulak uinak aldiz ez. Bale? Eta jakin behar duguna da, ezaugarri desberdinak dituzten gauzak propietate desberdinak dituztela, eta propietate desberdinak dituztenak aplikazio desberdinak dituztela. Bale? Hori dela eta oso garrantzitsua zen garai honetan, zehaztea partikula, argia, uina zen ala partikula zen. Eta hauek, bueno, eztabaida zientifiko serio baten ondoren, eta horrelako eztabaida izan zutena, Newtonen eritzea nagusitu egin zen bere prestigio handiagoa zelako. Bale? Eta 17. mendetik aurrera, zientzialarientzat argia partikula bezala ikusi zuten. Noiz arte? 19. mendearen hasiera arte. Eta hemen, 19. mendearen hasieran, 1801 urtean, Thomas Youngek esperimentu bikain bat egin zuen Royal Societyn, eta bertan demostratu zuen, inolako dudarik gabe, argia uina zela. Bale? Argia uina zela. Bi zirrikituen esperimentua egin zuen, eta hori demostratu zuen. Baina, 19. mendearen zehar, zientziak aurrerapen handiak egin zituen eta fenomeno berriak topatu zituen. Hoien artean, efektu fotoelektrikoa. Eta efektu horretan, metal xafla bat argiaz irradiatuz gero, batzutan elektroiak askatu egiten ziren eta beste batzutan ez. Eta fenomeno horri azalpen bat emateko, argiaren uin izaerak ez zuen balio. Ezin zen azaldu horrekin. Bale? Orduan, 20. mendean Albert Einstein heldu zitzaigun 1905. urtean, eta berak azaldu egin zuen efektu hau argia partikula bezala portatzen bazen. Hortaz, heltzen gara hemen puntu batera, ez? Alde batetik, esperimentu batzuetan argia uin bezala portatzen da, eta beste batzuetan partikula bezala. Garaiko fizikarekin hau ezin zen azaldu, eta hori dela eta fizika berri bat sortu egin zen mekanika kuantikoa, eta mekanika kuantikoaren arabera, horrelako argiak, horrelako partikulak alauinak, bi izaera izan dezakete. Alde batetik, batzutan argia partikula bezala portatuko da, eta beste batzutan uina bezala. Bale? Hau ez da bakarrik argiarekin gertatzen, materiarekin ere bai, hau J.J. Thomson daukagu, honek elektroia deskubritu zuen, eta Nobel saria jaso zuen, elektroia partikula zela demostratzeagatik. Eta urte batzuk geroago, bere semeak
Nobel sariaz jaso zuen ere bai, demostratzagatik elektroia uina zela. Vale? Hor, materia ere bai, materiak ere bai, materiaren zea, elementu azpiatomikoek, badaukate izaera hau ere bai. Uina eta partikula direla aldi berean. Vale? Baina argia, esan dugu ez dela materia, ez? Orduan, zer ote da argia? Bueno, pentsatu behar dugu ere bai, pentsatu behar dugu ere bai, garai hauetan, merezigarren mendean, gauzak asko aurreratzen ari zirela, eta uin partikula dualtasun honetan lan egin arren beste batzuk ere beste gauzetan ere ibiltzen zirela. Horien artean Maxwell. Eta Maxwellek egin zuena izan zen elektrizitatearen eta magnetismoaren teoriak batu. Elektromagnetismoaren teoria sortuz. Hale, eta lehenengo aldiz, entzun ziren erradiazio elektromagnetiko hitzak eta horrelakoak. Hale? Eta pizkatxo bat beranduago ere bai, erradiazio mota berriak aurkitu ziren X-izpiak adibidez. Horren, justo heltzen gara, 20. mendearen hasiera arte, alde batik daukagu argiaren uin partikula dualtasuna, materiarena, erradiazio elektromagnetikoarena, eta mekanikoa kuantikoak egin zuen izan zen nolabait pieza horiek guztiak elkartu, eta gaur egun daukagun argiaren ezagutza nolabait elkartu horrelako grafika batean. Vale? Horren, hemen zer daukagu? Grafika honetan ikusten duguna zera da. Argia, lehenengo gauza, argia eta erradiazio elektromagnetikoa gauza berdinak dira. Bale? Gauza berdinak dira. Guk ikusten dugun argia, hau, espektronen edo erradiazio mota guztien artean zati txiki-txiki bat besterik ez da. Eta dagoen desberdintasuna beraien artean da, besteak beste, duten energia. Vale. Horrela daukaguna da, gure argi ikuskor guk ikusten dugun argia, baino energetikoagoak diren erradiazioak hemen ditugu, ultramorea, X-izpiak eta gamizpiak adibidez, eta gero energia txikiago duten erradiazioak, mikrouinak, infragorria eta erratifrekuentziak. Zenbat eta energia handiagoko partikulak edo uinak izan, orduan eta eragina handiago izango da gauzen gan eta izaki bizidunen gan. Vale. Orduan, zer esan edo honek, partikula gutxiago, ala uin gutxiago, erradiazio gutxiago beharko dugula, kalteak sortzeko, baldin eta bere energia handiagoa baldin bada. Esan edo honek, energia altuko erradiazioak beti kaltegarria direla? Ez. Vale. Vale. Batzutan beharrezkoak dira ere bai. Vale. Noiz dira kaltegarriak? Ba, dosi, jakin, dosi baten, o kantitate baten gainetik, abiatzen garenean. Hori dela eta erradiazio mota guztiek badaute bere aplikazioak. Vale? Denek daukate bere aplikazioak. Noski, zenbat eta energia gutxiago izan, eragin gutxiago dutenez, orduan eta aplikazio gehiago izan ditzakete. Baina denek daukate bere aplikazioak medikuntzan eta teknologian. Gero, telekomunikabideetan batez ere erabiltzen direnak izaten dira mikrouinak alde batetik, irrati frekuentzak bestaldetik. Eta, nolabait, gaur bukatzeko adibidetxo bat jarriko dizuet mikrouinen inguruan. Bale? Erradiazio elektromagnetiko mota hauen inguruan. Alde batetik, telefono mugikorretan erabiltzen dugun erradiazioa da. Bale? Eta bestaldetik, mikrouin labetan erabiltzen dugun erradiazioa da. Zergatik guk mugikorrarekin hitz egiten dugunean ez gara erretzen irudiko oiazkoa bezala. Bueno, bi arrazoi nagusi daude horretarako. Vale? Lehenengoa da, dosiarena, kantidadearena. Hemen guk gure telefono mugikorrean erabiltzen dugunean, erabiltzen diren erradiazio kantidadeak oso txikiak dira. Eta aldiz mikrouin labean, agian milioika eta milioika erradiazio gehiago daukagu. Aldiz gehiago daukagu. Hale, hori da bat, baino ez bakarra. Bigarrena da, hemen gure mikrouin labea, metalezko kutxa bat dela. Hale, eta metalezko kutxak egiten duena da, lehenengo aldiz Faradayk deskubritu zuenez, bere omenez jarri zioten izena, Faradayren kaiolaren efektua. Eta zer esan nahi du horrek? Erradiazioak ezin duela mikrouin labetik atera. Orduan, bi efektu horiek batzen ditugunean, mikrouin labean berotu dezakegu ura eta oiazkoa eta guk telefono mugikorra erabiltzen dugunan ez gara erretzen hori bezala. Vale? Beino,
Faradayren kaiolaren efektua bekiago ulertzeko, experimentu txiki bat egingo dugu eta horretarako Kikeren laguntza beharko dut. Kike, prest bazaude? Ez du erreko, ez, orain? Ez du erreko. Ez du erreko, ez kezkatu, ez du erreko, ez du erreko. Egingo duguna da, eta nik hemen daukat beste bi gauzatxo. Etorri, Kike, ez kezkatu. Ez bildurtu, ez bildurtu. Zu gainera bata daukazu eta horrek asko babesten du. Bale? Horun, egingo duguna da, lehenengo aldiz ikusteko bitu hemen daukagu txoixo bokata prestatzeko aluminiozko papera. Nik egingo dut? Soinua jarriko diot. Soinua, bai, mesedez, deituko diot. Norbait ja deitzen bau, haze susto hartu behar dut. Hori da. Betu, hau gertatzen da, nik Kikeri deitzen balen badiot telefonoz. Eta denok espero duzuena izango da. Aber gertatzen den. Esan behar dugu hemen ere bai batzutan, bai, hemen txedaukago. Soinua dago, ez da. Guk deitzen ari garenean, nire telefonotik mikruinak ateratzen dira, egiten dute bere ibilbidea gela honetatik kanpo, eta bukatzen dute Kikeren sakelekoan. Eta horren zara eta daukagu. Bale, soinua. Ba, ez da, Xabiar. Ah, bai. Bueno, igual ez zarete, ez dira gutaz fiatuko igual, trampa egin dugulakoan edo. Ez gainera gero, kompainia telefoniko diferenteak daude eta bakitzen. Horre esango zeintzuk. Eskatuko dugu Xabi ere bai, aber, mesedez deitzen aldion Kikeri, aber, efektu berdina lortzen dugun. Estabil, pera. Hemen... Ze kompaini da? Hori da. Hemen, azkenean esan duguna, hemen kobertura gutxi dago eta bazpare hau gertatzen da, ez batzutan. Bueno, unik horrein egingo duena izango da. Txorixo bokata bat bezala tratatuko dut Kikeren sakelekoa. Eta gero, ezaztu Kike sakelekoa duzula eta ez txorixo bokata, eh? Ez, beste bat da. Ekarri, Kike, ekarri. Ez dakit hemen dagoen, pentsatzen dut, bai ez. Ludi, hortzaude, bale, ondo. Bai, beste la kasualidade handia zen hau. Igual, gehiegi hartu dut, gutxiagorekin nahikoa zen, baina bueno. Baina ez aztu hemen sakelekoa duzula eta ez bokata, gero, ozka egiten bale mortu. Bale. Orduan, orain, hau eginda, fikatu zaitezte lehen aipatu dut, kutxa hori metalezkoa zela eta horregatik erradiazioa ezin zela sartu, oi barkatu atera, baina sartu ere ez. Horrein nik deitzen balen badiot, zer espero dezakegu. Telefonoak soinu, zera, joko du, ala ez du joko. Guazen ikustera. Ja, deitzen ari naiz. Ez da zer entzuten, ez da? Ez dakit entzun duzuen. Bai, entzun da, ez? Ja bukatu da. Entzun duzu, ez da, el telefono markado ez da apagado fuera kobertura. Zer esan nahi du horrek? Erradiazioa ezin izan dela barrura heldu, zergatik aluminiozko papera, Faradayren kaiolaren efektua egin duelako. Mila esker, Kike, hau zen. Eskerrik asko, oso ongi ezkerrik asko.